Arratsaldeon berriz ere pilotazaleok Olaberriako udal pilotalekutik, binekako txapelketaren hasiera izango dugu jarraian jaialdiko bigarren partidan. Maila nagusiko txapelketak izango baitu hasiera, gorriz ariko dira Leire Oskoz 17 urteko Lanztarra eta 21 urteko Naroa Agirrez Estoarra, eta urdinez aurkari Natale Aranburu Lazkaotarra eta Maite Mujika Eulatearra izango dituzte, eta hemen ere aurpegi berriak. Leire Oskozek txapelketan titular izateko aukera eskuratu baitu maila nagusian. Bai, alaxe da ez, nik uste denboa zemakila maila honen jokatzen, entrenamentutan bere maila erakutsiz, eta lehen esandakoa ez, atzetik datozenei bide egin bartzaie, bide bat iriki du eta pres gaude ez, atzetik heldu dienai tokitxo hori uzteko, hori bai, irazi inbarra izaten da kantxan, eta hortarako daude ez, eta nik uste bikote ona osatzen du Naroa Agirrekin batea, zer esana emango duen bikotea izaren dela, eta ikusko du gaurko partiduk ze ematen duen ez. Eta iaz bertan promozio mailan oso lan hona egin zuen Leire Oskozek, eta aukera merezia du aurten lehen mailan aritzeko. Bai, pare bat urte badamazki promoziokoa jokatzen, ikusten da bertan oso maila honen ibilie dela, eta prest da hola ez, lehenengo mailarako salto hori emateko, gainela atzelari haundi batekin, iaz azpitxapeldun izan zen atzelarekin, hain zuzen ere Naroa Agirrekin, eta nik uste bikote hona inen duela. Iaz txapeldun izan zen atzelariarekin izango dugu, eta tartean Naroa Agirrek berak ere iazko denboraldia bikain borobildu zuen Udara CaixaBank lehiaketan zurekin batera txapela aterata, eta alde horretatik bikotea oso kontuan hartzeko izango da, nik uste Leirek eta Naroak osatzen duten bikotea oso kontuan hartzeko moduko izango dela. Bai, ludi gabe, bakoitzak bere maila ematen baldin bado hor goien eoteko bikotea osatzen du, baina nik uste paperen gainen behintzat bikote guztiri erreparatu ezkero berdintasune dela nagusi ez, behintzat oreka hori ematen du egongo dela, eta gero ikusko da ez, azkenen kantxan jokatu beharra dago, kantxan erakutsi beharra dago mai hori, baina nik uste pareko joanen dela eta puntu guztik eukiko duela bere garrantzie. Hori izaten da normalean ados pilotaren helburua eskuarki, bikote orekatuak osatzea eta aldenik eta txabelketa parekatuenak egiten saiatzea, paperean egitea erraza izaten da, gero pilotariek kantxan maila hori erakustea da falta izaten dena, baina aurten ere bikote guztiak dira, oso parekatuak aldez aurretik begiratuta behintzat. Bai, nik uste baietz ez, pixkate horre ezaugarri ezberdinek kontun hartuz ez, eta nik uste saiakera hori indela antolakuntzatik, eta ikusiko du ez, asmatu den edo ez, baina nik uste denak gure maile emango baginu behintzat oreka hori egongo dela ez. Atxeden setera joaten direnean errepasatuko ditugu bikoteak zein diren eta txapelketa sistema zein izango den, naiz eta sistema bera iazkoaren berbera izango den. Baina orain gatozen kantxan gertatzen ari dena kontatzera, lehendabiziko tantoa egin baitu bikote gorriak, tanto azkarra izan da lehendabiziko, eta gero bigarren honetan kontrakantxara joan zaio gehiegi arrotutako pilotaka da Maiteri. Bai, azkenen ikusiko da ez, horre sarrera hasiera honetan zeinek ematen dion hasiera hobea, bi huts egitekin hasi da partidue, bat Naroan eskutik beza Maiten eskutik, eta pixkoat berok eta lan hortan tanto pilotaka da gehioko tanto ongi etorriko litzaioke lau pilotari dire. Hirugarren tantoa jokoan, Leire Oskoz sartuko da jokoan, zabalera, moztu, indartxu eta bizi, Natale Aranburuk, Maite katzera, luze gero Naroak berak ere. Aire sartu da zabalera, pilota bideratzeko Natale Aranburu, Leire Oskozek bildu, boleaz gero pareat pauso aurrera eginda Naroa Agirre, atzeraka dator berriz ere, ongi bildu, eta Nataleri sartzeko aukera kendu gainera, zabalean jokaldia Maitek, eraman Leire Oskozek, eta gero beste jokaldi bat egin nahi izan dio horren ordainetan, azkenaren ordainetan Natalek Leireri, baina txapazpira joan zaio. Ez zen aukera txarra, baina
Zentimetro batzuk gorago behar zuen, hortxe duzu tantoaren errepikapena ikusgai. Erritmo aldaketa bortitza zateken, barruan izan baliz, baina ez da gainean izan. Bai, baina teknikoki zai ezen jokalde hori batez atzerak hasi joalako, ez? Atzera pausoak emanten aizen bitarten indo jokaldi hori eta zaie da, ez? Hola jota bazabalera prezisio horrekin botatzea. Beste tanto bat jokoan, Natale bera sartu da orain, bien tartera luze jarri du, eta gero irutorditik Laura. Pilota bidali, Naroa Agirrek, laburrago, espero baino laburrago geratu zaio orain, baina moldatu da jasotzeko, Maitek moztu, Leire Oskozek atzera, eta Maitek gero pilota luzatu, Leire sartu da, txokoan utzi du pilota, Natalek ireki eraman, Leirek, Natalerentzat aukera berriz ere, bien tartera ezkerpareta handia jota, eraman, Naroa Agirrek ezkerrez jo du gero, Maitek berak, Leirek atzera, Maite sartuko da kantxaren erditik eskuinez, jaitsi, aurrera etorri da, Naroa pilotakadak ez ustean harrapa etzezan, Zabalera gero Leirek, jokaldia Zabaletik txokora Natalek eta biltzerik ez. Lanzarrak, lehengo etzaio atera, baina oraingoa dotore biribildu du. Bai, tanto moitu eta politia ikusi du ez, hor Leirek defentsalanen merituzko pilota eramandor Natalek ezkertzerrakin irikidun pilota hori babikain eramanez, eta Natalek kasu honetan pilota oso ongi moitu du eta tanto ona ez, urdinentzat. Bina markagailuan, Natale Aranbururena izango da, ondorengo sakea. Sake ateratzera dator Lazkaotarra, eragin dio punpa pilotari, eta luze jarri du. Ezkerparetara gaizto doa, eramaterik ez Naroa Agirrek, oso sake txarra jarri dio, eta eramaterik ez du izan, Naroak. Bai, oso ongi atera du sakea ez, hor bixi-bixi azpitik jo duen pilota eta ezkerparetan sartuta, eta sake ona Natalen eskutik. Nataleren sakea, berriz ere. Kasu honetan ezkerpareta bilatu nahi izan du, nahiz eta hain zitala etzaion atera, sake bueltan moztu Maitek eta atzetik zeinen azkar pasa daiteken defentsatik erasora, hau askotan aipatu izan dugu, Maiteren ezaugarria den hau askotan aipatu izan dugu, pilotakada bakarra aski duela batzuetan min egin eta tantoa bideratzeko eta kasu honetan jaitsita tanto ederra lortu du. Bai, aurkezpenen aipatu ginunez, aurten txapelketan pilota berrik atera ditula ez, horre Zulaikakin lanketa egin da pilotetan, eta bueno, aldaketatxo bat egin dare pilotetan, eta nik uste pixkoat antzemango dela ez. Ezaugarri bat balin badu da hor azpitik ematen zaionen desente ateratzen diela, bueno, brillo berezi eduela batez ere azpitik jotzen denen, eta bueno, nik uste hori naharituko dela, eta aurreko pilotak adama Maitek berake hori baliatu do ez, eta horrik uste da Leireri zenbat atera zaion. Natale berriz ere behar egitera joan da orain, baina txapazpira joan zaio, eta hirugarrena lortu du, bikote gorriak eta zuzenean doaz, berriz ere epailearen saskira, beste pilota baten bila. Bai, Zabalen dejada oso ongi egiten du Natalek normalen, ongi manejatzen duen jokaldi da, baina bueno, goengoan txapazpira aldein dio. Leire Oskozek aterako du pilota berriarekin, pilota berriak guztiak dira, baina partidan erabili ez zuten pilotetako batekin. Eragin dio punpa pilotari eta atera du luze. Maiteri labur geratu zaio, baina ongi jaso du. Natale sartuko da jokoan. Atzera. Herri-gerrien jota indar handiarekin. Naroak makurtuta jaso. Oraingoan berak jaitsi, gaizto doa, eta azkenean iristeko tarterik ez dio eman Nataleri, oso gaizto zijoan pilotaka da hori. Txokora moztu du indar handiarekin, eta azkenean indarra ezazik zehaztasuna ere izan du jokaldi horrek. Jera. Bai, hor ikusi da ez, ongi jesten balin bada eta abiadura ematen bazaio oso zaie gelditzen dela bai aurrelarintzat, bai atzelarintzat defentsa
hori egiteko, eta bueno, bikainen aroak mozutako pilota hori. Eta sake gaiztoa gero Leirek jarri duena ere, baina errazena bailitzan jasotzen ditu gehienak Maitek. Ba, izai da Maiteri zuzenen sake bat sartzea, oso ezker segurua dulako, eta ongi sakatuagatik, ba, bueno, normalen ba, beti erreston ongi moldatzen delako. Zabalera jokaldi egin nahi izan du Natalek, oraingoan beste aukera bat izango du atzera, boleaz sartu da Leire. Nataleri min egin asmotan, oraingoan bildu, eta Maitek aukerako du atzera. Airez, lantzekoa, bolea ona, eta gero txokotik Zabalera irekitzen saiatu da Natale, baina txapara joan zaio, hor etzen aukera txarra, baina azpitik jo behar izan du, eta azpitik jotzen diren horiek ez dira behar bada errazenak izaten. Hemen errepikapenean ikusi dugun moduan. Bai, hor defentsarako pilota zena, ba, erasora pasatzeko baliatu nahi izan dulako, ez? Azkenen hor abiaduraz zetorren pilota hori, eta bueno, bera kontra erasoan tanto nahi izan du, gutxigatik ba ez du lortu bueno, bere helburu hori, baina bueno, etzen erresa, ez? Erasora pasatzen. Sake bueltan aukerakoa du Leire Oskozek, gehiegi zabaldu du, eta bosnako berdinketa, markagailuan beraz. Bai, oain ba, Leire berak ez, eskun pixkat kateatu intzaio, heldu indio pilota horrei, eta bueno, ezker zehar hori ba, kanpora joan da. Natalek aterako du ondorengo sakea, une batetik bestera pasako dio pilota Naroak Nataleri oraintxe eman dio. Eta badator, etxetik gertu jokatzen ari dena Lazkaotarra, sake ateratzera. Eragin dio puntua pilotari. Eta ipini du beste tanto bat martxan. Sake bueltan aukerarik ez du izan Natalek sartzeko, bien tartera moztu du Maitek, atzera gero Natalek, ezker Sotamanoz. Jaso, Leire Oskozek, atzera gero gerri-gerrian jota Maitek, Naroak eutxi. Txokoan utzi du luze xamar, iristeko denbora baitio Naroari. Atzera gero Maitek, luze-luze. Lauterditik ezkerrez, kantxaren erdialdetik. Naroak bildu. Punpairez Jaso, Natalek, aurrean jokoan hasi nahi izan du Naroak, baina ez du tantoa lortzerik izan, Zabalera gero Maitek, eta kontrakantxatik bildu behar. Naroak berak, txostegin dio pilotak Maiteri, baina moldatu da jasotzeko. Txokoan barrena luze eta indartxu Leire Oskozek, tanto mugitu ari da izaten. Ezker paretetik kantxaren herrialdera altuera handiarekin ireki du Naroak. Leire gatzera berriz ere bolea zeraman Maitek, txokoan utzi du Leirek eraman eulatearrak, eta gero atzera zestuako pilotariak, boleaz Jaso Maitek, aukerakoa Leirerentzat, zabaldu, baina ongi jaso du eta jokaldi egin gero Natalearen buru, kormabikoa Maitek, ezkerrez atzera Leire Oskozek, eta toki zaldatuta ziren, orain gutxi arte, Natale eta Maite, atzera Naroak, ederki jaso du boleaz eulateko pilotariak, Zabalera Naroak horren ostean, bien tartera bildu, txosta joarazten Natalek, eta hor urrundik 3 eta 4 laurden ingurutik sartu behar izan du dejada egitera Maite Mujikak, eta txapara joan zaio azkenean, behar bada tanto gogorra zijoanez, nekearen lanak ere izango ziren. Bai, urtetik ez, gutxitan ikusiko dio lau kuadrotatik ba dejada hori botatzen, ongi botatakoa izan da, baina gutxigatik txapara joan zaiona, eta oso tanto bixi ez, tikitaka bixi dabilkie pilota, abiadura emanez, eta egia da, bueno, Maiteke gaina bolea horrekin, ba, arerioari gauzek ba, asko zailtzen dizkiola, ez? Gainetik pasatu nahi izaten dozo, baina bueno, normalen oso zaila izaten da Maite gainetik pasatzea lortzea, eta bueno, nik uste bueno, hor lau ingurun da maki hori aireko joku hori baliatuz ez, gehiegi moitu gabe eta saiatu beharko du bikote gorrie aireko defentsa hori hausten. Hau ere labur geratu zaio Maiteri, baina ongi jaso du. Berriz ere berarentzat aukera. Antxaren erdira luze, atzera Naroak berak. Maitek jaitsi, Naroak eraman ongi eskatu dio gainera
Leireri, bera abiatua zen eta komunikazio ona izan dute hor bikotekideko bikideek. Eta orain toki zaldatuta, lehen Natale eta Maite ibili diren gizan, Naroa eta Leire izan dira. Berriz ere txoko aldera abiatu behar. Zesto harrak atzera orain, eta berriz ere aurretik atzera. Egin du Leirek, luze jarri du pilota. Lauterdi inguruan eraman ezkerrez Maite Mujikak, atzea berriz ere gerri-gerrian jota Leire Oskozek, bolea Maitek, Naroak ireki, kontrakatxetik bildu. Natale, gero atzera Leirek, boleaz sartu da Maite eta gero pilota luze astindu du. Naro Agirrek, boleaz sartu da Maite, luze berriz ere atzera. Aurrekoan baino luzeago distantzia aldetik, baina altuera txikiagoarekin frontisean jotako pilotak da kontuan hartuta. Maiterentzat aukera berriz ere pilota jaitsi. Leire sartu da azkenerako biak oso gertu, pilotatik oso gertu izan arren atzera Natalek eraman Leire Oskozek oso zaila zen atzeraka etorri eta irez jaso duen moduan jasotzea. Baina ezin eta gero bolea ez zaio eskuan behar bezala sartu Naro Agirreri. Eta horregatik ez du jasotzerik izan, behar bezala jasotzerik izan. Bai, batzuk erasoan beste defentsan lan hona ez, horre Natalek zabalen luze jodun pilota kada hori oso ona izan da, Leirek merituzko bolea horrekin, pilota oso zai eramando, eta gero, pixkoa gehiago luzatzea lortu do Maitek, eta Naroak, bolea hortan utxe egindo, ez zaio pilota eskun sartu, eta horregatik, utxe egite hori. Seinako berdin eta markagailuan, ordula orden laster beteko da partidari hasiera eman zaionedik, eta bide beretik jarraituko balu partidak, luzea izan behar duela ematen du. Hasierari bakarrik so eginda behintzat. Bai, eta pilotari, kantxan dauden pilotari ezaugarrik ikusitare bai, ez? Maitek fisikoki oso ongi eusten dio partiduri, bukaera arte horreten den pilotari da, eta gero, Oskoz eta Naroa bera ere, oso pilotari gorrak die, ez? Eta, kosteako zaioa partidue haustea eta fisikoki ere ongiotek garrantzie izanen dola seguro. Eta orain kantxaren erdialdetik zabalera jokaldi egin du Natalek abagunea eta zuloa ikusi orduko. Eta beraz zazpigarrena lortu dute Gipuzkoarrak eta Nafarrak. Eta hori ere tanto polita izan da. Bai, horre Natalek bikain dejada horrekin ikuste zusten harrapatu dola Leire Oskoz bera, txokora abiatu ezelako, eta ongindako jokaldie eta tantona. Nataleren eskutan da pilota eta sake ere berak izango du. Eragin dio punpa pilotari eta jarri du beste tanto bat martxan. Naroak eraman. Natalek atzera. Berriz ere Naroa sartuko da, luze. Pilota astindu. Lauterditik jaso. Maite berriz ere iruterditik atzera luze eta nik uste gaur Maite eustea ez dela bat ere erraza izango, oso pilotari sendoa delako eta gutxi egiten baititu. Goitik saiatzen balin badie behintzat ez? Azkenen askotan ohiture da goitik pasatzen saiatze hori, baina egia ezinezkoa da ez, oso pilotari altue da, hor gaina bolea oso ona daukena eta zaila da gainetik pasatzea. Eta normalen minin iteko bidea, hanketara jokatuz eta ezkerpareta hori bilatuz izaten da, eta gaur gorrik ere hortan saiatu beharko due, defentsa hori hautsi nahi balin badue. Baina azpitik jokatuta ere baditu nahikoa baliabide. Tanto hori eusteko Maitek oso pilotari trebatua delako eta aski jaioa delako langintza guztietan. Bai, pilotari hitz hortan, orokor hortan tasun guztik dauzkena ez, azken pilotari da eta zaila da ez, bermea hundi eskaintzen dulako. Oso aurrean da eta jokoa bereziki aurrera ekarria dute lau pilotariek tantonetan. Aurrealdetik zabalaldera pilotaren norabide aldatu du Naroak, oraingoan berriz ere ezkerretik eskumaldera, zabalaldera eta gero luze zabalean min egin die aurkariei Maitek eta gero Natalek ere toki berean egin nahi izan diemin, baina txapazpira joan zaio. Errepikapena ikusteko gogotan gelditu naiz, ez? Bai. Horre zuzenen... Horre bai. esango nuke
zakit nik behintzat pilotari ez diot, bat ere norabiderik antzeman eta errepikapena ikusita ere zalantzatan geratu naiz. Ez delako bat ere pilotaka da garbia izan. Nik uste hasiera baten posturegatik eta pilota atera den abiadura horrengatik berago joango zela ematen zula, baina bukaeran hor goralde egin du, eta ni ere dudetan gelditu naiz ez, bai txapa gainen, bai hemengo zabaleko arrastontan ona izan ote den edo ez, baina bueno, paiek ez iritzi dio eta gorrintza tantoa. 7 eta 8 atzera Leire Oskozek eta ez zegoen prest atzeko kuadroetan Maite. Eta etortzen hasi denerako gainean zuen pilota. Eta horregatik 8. lortu dute Leirek eta Naroak. Horre atzeraka etorri behar izan du azkar eta kokatzeko denborarik ez dio eman. Eta Sotamanoan jotzen hasi denerako gainean zuen pilota. Eta ez erregiterik ez Maitek. Nik uste Leire bera ohartu dela ez. Maite askoa dela urreatzen, hor dabile 3 terdi 4 kuadro hortan airez jarriz, eta hori pasatzeko pixko bat ezkerpareta kutxu beharra dago, eta hortan saiatu da, eta goingoan asmatu du. Naroak jaitsi, baina txapazpira joan zaio, ez da pilota asko galtzen dituen pilotari horietakoa Naro Agirre ere, baina kasu honetan esango nuke indarrarekin emazera joan dela, eta kontrolik gabe txapazpira joan zaiola pilota. Bai, horre jesten saiatu da, badaki hor azpitik bota ezkeo eta asmatu ezke mine egiten dela, eta goengoan ez zaio eskun nahi bezala sartu ez. Natalek aterako du ondorengo sakea 9 eta 8 dira. Lazka Otarra eta Eulatearra aurretik. Maitek atzera luze. Naroak jaso. Natale sartu da jokoan atzera. Berriz ere Naroaren zataukera, moztu bilen tartera. Maitek atzera. Eta orain aurrelariak sartu ezin da dabiltza. Altuera handia ematen ari zaizkie pilotari Laurak, baina bereziki azken tanto honetan atzelariak dabiltza. Langintza horretan. Atzera etorri behar Leire Oskozek. Eraman eta berriz ere aurrera etortzea lortu du, atzera pilotaka da indartsua eta altuera handikoa gero. Ezkerrez sartu da Naroa, pilota jaitsi, bien tartera Maitek gertu zegoen altxozeko, baina Leire Oskoz, horrengoan atzera, bien tartera eta ezkerparetak eta frontisak bat egiten duten Koskan jota Maitek, bolea hori ere doi iritsi da frontisera, txokoan utzi du gero Leirek, atzera, eta azkenean buruz gain pasadio pilota Maitek Naroari. Bai, gainea hor buruz gain pasatzeko frontis erdi jota ez, azkenen badaki hor erdi jota abiadura geixo hartzen dula pilotak, eta defentsalanen zai ez eukela Naroak, eta tanto ona. 10 eta 8 markagailuan, 21 minutu terdi pasatxo dira partidari hasiera eman diotenetik, eta gogorra doa eta aipagarriara iruditzen zait. Tanto hain gogorrak jokatuta, hain berandu etorri izana. Atxeden setera horrek erakusten du. Pilotariak fisikoki behar bezala zaudetela prestatuta, iaz langintza egin zenuten bai burulanari zegokionean eta baita fisikoari zegokionean ere Asier Arteaga entrenatzaile pertsonalarekin, coacharekin, eta aurten ere langintzaren bat uste dut egin nahi duzuela alderdi horiek ere lantzeko eta lanketa horietan puntuan izateko txapelketara begira. Beti da garrantzitsu ez, fisikoki ongi otea, eta hori nabaritzen da ez, kantxara ateratzen zanen, beste freskotasun bat izaten delako, lau pilotarik arki prestatuta daude, fisikoak seguro itzakik ez daukela, naiz eta partidu asko gortzen bada gero beti nabaritzen den, baina azkenen momentuz behintzat lau pilotarik fresko eta partiduri ekiteko gogoz. Berriz ere zutitzeko agindua eman die lau pilotariei Jon Uria epaileak, zutitzen azkenak Natale eta Maite izan dira, baina hortxe dira lau pilotariak berriz ere kantxan lanerako borondatez. Pasadio pilota Naroak Nataleri, eta badator aurrelari Gipuzkoar gaztea,
Sake ateratzera, eragin dio Punpa pilotari, eta jarri du. Tantoa abian, eraman Naroa Agirrek, Maitek moztu, Naroa galtxa, eta gero atzera Natale Aranburu berak. Boleaz sartu da Leire, eta hor tupustu egin dute gura barik, bi aurrelariek. Elkarrekin berriz ere batak bestea pasa ezin da, txokoan Maitek utzi du pilota, Natalek ireki bai, baina txapara joan zaio, gainean balitz, min handia egingo zieken aurkariei jokaldi horrek, baina txapan jo du bete-betean Nataleren kolpaketak. Bai, jokaldi bikain zenez, eta oso egiten duen jokaldi da gaina, bisi-bisi hor. Gainen balin bazen, txalo jotzeko moduko jokaldi izango zen, baina, zorte gabere badabilez, horre jokaldi pare bat txapa ingurun ibili da, eta goengoare txapara joan zaio. Eta azken jokaldi ahalegin hori berriz ere aipatzearren abiadura handian irten oizaio alakoetan pilota Nataleri bereziki indar handian eta abiadura bizian darabil pilota alako jokaldiak egin nahi dituenetan, eta nik uste gaurkoan saiatuko dela aukera garbirik etortzen bazaio alakoren bat egiten. Bai, oso ongi mugitzen do pilota eta jokalditan abile da, eta ona goain, ara, ez? Eta orain Leire oskozek zabaldu du. Hemendik Eta ez hori da, hori esan behar nizun, hemendik ona izan ote den iruditu zaigu, baina antza kontrakantxan egin du botea Jon Uria epailearen iritziz, eta ez da gituanik, berriz ere lehen ere dudamudatan geratu gara, eta orain ere garbi ez dugu behintzat ikusi barruan izan den, ala barrutik kanpora egin duen botea, ala kontrakantxan egin duen botea, egia dugu zabalalderago gaudela eta behar bada pixka bat urrutik geratzen zaizkigula txapako arrastoa eta frontitzaren eta kantxaren amaierako puska hori, baina hemendik pilotakada batzuk ez ditugu erraz antzematen barruan edo kanpoan diren. Ez hori da ez, hemendik perspektiba ezberdin izaten da, eta baliteke paien beste modu bat ikuste aurretik ez, eta berak guain arte oso seguro esan ditun edo hartu ditun erabakik, eta aurrekoa txarra eman du, eta guaingoa berriz ere txapa gainen izan da, horretzen ezer sartzen ez, txapa oso gertu izan du Natale, baina gainen izan da, eta tanto ona bere eskutik. Hau ere doi, baina tanto ederra kantxaren erdia edarki jota, edarki bilatuta Natale Aranburuk, eta beste sake gaizto bat. Segidan, Maitek frontiz erdien jota atzera, kantxaren erdiaren ingurura, kantxaren erdialde ingurura. Leire sartuko da orain jokoan, bitarditik atzera luze boleaz jaso Maitek, Naroa sartuko da, atzera. Berriz ere, airez sartu da Maite musika. Maitek jaitsi. Leirek jaso bai, baina minik egiterik ez. Eta gero ezker parez handia jota kantxaren erdira. Naroa Agirrek. Natale gaukerakoa segidan. Moztu. Eraman Naroak. Ezkerrez montura handia eman dio pilotari, horren ondoren Maitek, ezker paretara bildu du gero Leire oskozek, atzera horrengoan biterditik albait luzen erabili nahian pilota, aukerakoa orain ere, baina ez du arrisku handiegirik hartu nahi, behar bada markagailuan atzetik izateak ere izango du eragina horretan. Bai, edo aurreko gantxoare oso ongi botatako izan da, eta hor kanpora joan zaio, eta igual horrek berak ere eragina izan dezake, baina egia da bikote gorri gehiegi arriesgatu gabe dabilela, eta urdine aldiz, lehen promozio mailako partidun esan duna pixkat ez, indakoak nik uste Natalek berak gehiago dauzkela, baina galdutakoak ere bai ez, eta galdutako ikei esker gorrik hortxe markagailu nahiko hurbil. Eta oraingoan hanketara jokatu dio Leirek Nataleri indartxu, eta hor hanketara jokatzean esango nuke ez ustean harrapatu duela, behar bada pilotakadak berak Natale, eta zelan edo alan saiatu da sotamanoz pilota jasotzen, baina hanketara jokatzen dizutenean ez da erraza izaten, altxatzen ahal egintzea. Ez horre bisi pilotakoa izan da, eta hankatara
jokatu diona, altxatzekin nahikoa zen, eta nik uste alare, zerbait gehixiore naiziola pilota horrei. 10-12 berriz ere bi tantora jarri dira. Urdinen gandik gorriak, ez dago hemen ez erabakita. Eta beste tanto bat da, ikusten ariko zareten moduan jokoan. Atzera, Naro Agirrek bolea sartu da gero Maite. Ezkerretik eskuinera Naro Agirrekin, Maite berriz ere jokoan astu nahian, Zabalaldera, Zabaletik kantxaren erdira luze eta berriz ere hanketara jokatzeko intentzioarekin Leire, hanketara Natalek Naroari ere, berriz ere ireki eta aurkariak bere tokitik atera nahian Natale eta lortu du bere helburua, ez lehendabiziko pilotakadatik, Leire gatzera egin behar izan duen horretan jasotzeko aukera izan duelako, baina gero atzera kaiota Naroak ez du ekartzerik izan, 13 eta 10 eta hemen behar bada diferentzia markatzen ari den aurreko kuadroetan Natale ari da izaten, Leirek aukera ematen dion bezain pronto saiatzen delako erasoan tantoa lortzen eta lortzen ezpada behintzat bideratze lan hori egiten. Bai, behintzat pilota beste abiadura batekin da biela esango nuke ez, eta pilota hau abiadurakin ibiltzeko da, azpi-azpitik jotzeko eta hor mineiteko eta hori baliatzen behintzat da ez, eta horrekin nabaritzen da jokun sartzen denen behintzat beste martxa bat ematen diona eta momentuz horrekin mineiten. Eta are gehiago, pilotak berriak direnean eta berriak direnean are freskura handiago izaten baitute. Bai, hala da ez, azpitik jotzen denen, bixi ateatzen delako eta hori baliatzen asmatzen nahi delako momentuz. Atzera Naro Agirrek, toki zaldatuta dira Natale eta Maite, saiatu da 5. kuadro ingurutik, okerrezpanabil pilota jasotzen Natale, baina ez du lortu, hor ikusiko duzue tantoaren amaieraren errepikapena, atzera jo du Leire Oskozek eta 5 erditik lan zaiak ziren oso Natalerentzat. Azkenerako pilota ez du, eramaterik izan. Ez, ongi atzeratutako pilota eta batez ezkerparetan ongi sartuen, naiz eta Natale horratzerak akorrika etorri, lan zaiek ziren eta Leirek tantona. Eta gaztea izanagatik ere Leirek badu irakurketa ona egiteko aukera, oso pilotari ona da eta aurreko kuadroetan aukera etortzen zaion aukera baliatu ohi du edo baliatzen saiatzen da behintzat. Bai, eta patxada hori kantxan ere bai, ez? Azkenen momentu oro horreotekoa eta lanari inezizio muzinik iken eta hori ere garrantzitsua izaten da. Iaz ere izan genuen, maila nagusiko txapelketan ordezkapen bat egiten atzeko kuadroetan okerrezpa naiz eta hor ere maila oso ona eman zuen eta kontuan hartu behar da jauzi kualitatiboa ere badela promozio mailatik maila nagusira, baina bere lehen txapelketa nagusia izaten ari den honetan maila ederra ari da eskaintzen, lehendabiziko partidotik bertatik hasita. Ba, eta asko dauken uste emateko, ez? Entrenamentutan oso ongi da aireko jokoa badauke, abieda jokalditan, defentsan ongi moldatzen den pilotari da, eta gero, gorpuzkerare haundi dauke, altu da, indarra ere bai, eta nik uste bere zaugarri guztik plazaratu okantxaratzen ditonen, pilotari haundi dela eta izango dela, ez? Sake gaizto orain Leire Oskozek, 5. kuadroaren inguruan jarri du ezkerparetaren zirrikitu guztiak bilatu ostean eta Maitek eramaterik ez du izan, besteak beste eskua sartzeko tokirik ere ez zaiolako geratu. Normalean jaso ditu sake guztiak, baina hau arruntzaia zen. Bai, ongi sakatu ezkerparetan ongi sartu eta hor pixkat motz ere gelditu zaio Maiteri eta ezin izan do eraman. Eta hori partida honetan jaialdi honetan ikusten ari gara, lehen partidan ere askotan geratu zaio pilota espero eta nahi baino laburrago promozio mailako pilotariei, bigarren honetan ere atzelariak ikusten ditugu deseroso alderdi horri dagokionez eta behar bada, hemen urtean Bizpairutan jokatzen da, ados pilota iaz 3 etorri zen okerrezpan naiz bertara Olaberrira, baina ez da ohiko zirkuituko pilotalekua eta partida gutxi jokatzeak ere eragina izan dezake horretan behar bada, ez delako sarriago jokatzen den pilotalekua bezain ondo ezagutzen, gutxiagotan jokatzen den
pilotaleku hau. Bai, pilotaleku guztia jarri behar izaten da ez, eta bueno, ohikoa ez balin bada eta gutxi ezaune, ba, bueno, gehixo kostatzen da jartzea, ezaugarrik ba, ez dizulako kontrolatzen, baina bueno, nik uste aitzaki gabekore pilotalekue badela, eta bueno, ongi jokatzen uzten duen pilotalekue dela. Gatozen berriz ere jokora, 14 eta 13 markagailuan, sake gaiztoari erantzun behar izan dio orain Naroa Agirrek, txokoan dago saltxa orain, ezkerparetaren ingurura gaizto jarri du, aurreraka etorrita zegoen Naroa Agirre, berriz ere atzeran zabiatu da ahalik eta lasterren, baina konturatzerako botea egin eta berehala eskua sartu badu ere jasotzerik ez du izan, Nataleren azkenengo pilotaka da. 15 eta 13. Bixi berriz ez, horre ezkerparetan sartuz eta Naro atzeraka ateraz, eta bueno, tanto ona lortu du. Natale dator sakera, 15 eta 13 markagailuan. 5 eta erditik jaso Naroa Agirrek, atzera oraingoan 2 eta erdi irutik Leire Oskozek. Maitek ere atzean jarri du pilota. Maite sartuko da jokoan. Ezkerparetaren ingurutik edarki atera du. Eulatearrak oiduen legez, atzera Leirek, Maitek jaso eta atzeratu ez diote, aukerarik eman nahi ez Natalek eta Maitek eta ez da Maitek ere Leire Oskozi, jakin badakitelako aukera duen orduro ongi sartu eta min egiten saiatzen dela Leire. Bai, azkenen hor ongi utzi ezke hori arriskutsue da Leire, jokalditan da ere moldatzen delako, eta bueno, batzutan ba, bueno, Maite saiatzen nahi da ez, hori ekidite. Eta txapelketa guztian zehar behar bada bikote horren gakoa Naroarengan egongo da. Kaso bikote gehienak zestoarra kargatzera joango direlako. Bai, baina bueno, atzene bermea handi ematen duen pilotari da ez, eta ongi moitzen duna, orduan ba, bueno, bitatik saiatu beharko da ez, alde batetik Naroa berare bilatzen, baina beste alde batetik Leireri aurrealden emin egiten saiatu beharko da ez. Naroa ba, bueno, bere maile ematen duen pilotari handie da, horregatik da ere iazko azpitxapeldune, eta bueno, biek bere jokatuta ba, zuloa bilatzea ere ez da erresa izane. Iazko txapeldun nahi bat duen, baina bai, azpitxapeldun izan zen, Maili Barrokalekin txapelketa irabazterik ez baitzuten izan, Arruzen izantek, eta Leire Galeanok lortu zituzten iazko bi txapelak, eta aurten ere bi pilotari horiek izango ditugu lehian, Naroarekin eta Mailerekin batera, gero aipatuko ditugu beste etenaldi batean, zein bikote ikusiko ditugun lehian, berriz ere gatozen kantxara, Ormabikoa Leirek, kantxatik bildu, Natale Aranburuk eta gero Zabalaldera eta Atzealdera bideratu du jokoa Naroa Agirrek, oraingoan ezkerrez sartu da iruterditik Maite, atzera gero urpil handia eman da, eta bere gorputzari bira guztia eman da Leire Oskozek, atzera Maitek, atzeraka etorri behar Naroak, lauterditik ongi jaso du, Natalek sartzeko aukerarik ez du izan, eta Maitek gero kantxaren erdira, Ormabikoa Leirek, zabaleratua, barruan da, tokia izan du behar bezala biltzeko, gaizto jarri du gainera Natalek, eta azkenean jasotzerik ez du izan Naroak, ahalegin handi egin badu ere. Bai, bipareta hori asko zabaleratu da, hemen zabaletik Natalek berriz bikain bildu do, ez? Ezkerparetara ikasi hiltzera eramando, eta pilotaik oso zaiek izaten die gero eramateko. Eta berriz ere, bi tantoko zuloa zabaldu dute markagailuan 16 eta 14. Natalek eta Maitek, eta berriz ere prest da sakerako Natale Aranburu Lazkaotarra. Fronti sardiko sakea, aurrekoetan baino ezker pareta askoz gutxiago harrapatu du, beste batzuetan askoz zailagoak jarri dizki eta aurkariei min egiteko aukera orain atzera luze. Ezkerrez Naroak jaso, Maiteri sarda binagindu dio Natalek, Zabalaldera, ongi bildu du Naroak, eta gainera Nataleri sartzeko aukera kendu ere egin dio. Lazkaotarrak aukera garbia izango du orain, Zabalera bizi eta indartsu atzera etorri da Leire Oskoz, baina ongi jaso du. Boleaz sartu da Natale, baina txapazpira joan zaio hor
Tantoa bolea airez bukatzen ahal egindu da, baina ez du osmatu. Oso erasokor dabile ez, eta hor, guain bolea zabalen duen jokaldi, ongi pentsatutako jokaldi izan da, baina aldi beren zaie eta guaingoan etzaio atera. Eta erasokortasun horrek ere salatzen du, galdutako 6 pilota izatea, bera da laukotean pilotarik gehien galdu duena orain arte, baina gisa horretako jokoa egiteak berekin dakar arriskua hartzeak duen galtzeko aukera hori ere. Hala da, azkenen iteko saiatu behar da ez, hor aurren, eta batzutan gehixio asmatzen da, beste batzutan gutxixio, eta gaurkoan utxe egite batzuk izan arren, beste batzuk ere bikainekinek badauzke, eta hori ikusko da nola eramaten duen ez, bukaera arte. 15 eta 16 tanto batera jarri dira berriz ere Naroa eta Leire, eta orain Urdinak ari dira tantoa mendean hartzen. Leire sartuko da jokoan atzera. Luze, Maitek aukerakoa izango du, aurrealdean geratu zaio pilota eta kantxaren ardira bideratu du indar handiarekin. Atzetik Leire berriz ere, irutik luze. Pilota atzean jartzen ikusi dugu, eta oraingoan beste aukera garbi bat zabalean utzi du. Natalek jaso eta bizi hanketara jokatu nahi izan dio, Sotamanoz sartu da hori ekiditeko, baina Leire oskoz eta gero hor zabaletik makurtu eta jo behar izan du pilota. Eta jarrera behartuak ez dio utzi. Tantoa nahiko zukeen bezala jarraitzen. Oso pilotaka da behartua baitzuen hor. Parez pare Leire oskozek. Hor Maitek meritu ez, pilota eramando hor asko makurtu behar izan dulako pilota hori eramateko, eta gero Leirek nik uste aukerakoa zeukela egia da pilotak bote baju xamarra indula, eta hor Gerri ongi sartu behar zitzaiola, eta ez dula asmatu ez. Bere galdutako bigarren pilota izan da, eta berriz ere lau pilotariak atxeden setera etorri direla aprobetxatuta. Eman ditzagun maila nagusiko txapelketa honen zehaztapenak, sistema bera izango du, finalerdiak sistema bertsua izango du, promozio txapelketaren sistema bertsua izango dugu hemen ere, baina finalerdiak jokatuko dira. Maila nagusi honetan, Donostian eta Miarritzen, alderantziz esan da, esan da Miarritzen eta Donostian urren ez urren, eta hauek izango dira maila nagusian jokatuko duten bikoteak. Maila Ibarrokalek eta Amaia Arrastiak osatuko dute bat, bestea gaur izaten ari gara ikusteko aukera, Leire Oskozek eta Naroa Agirrek osatua. Hirugarren bikotea Natale Aranburuk eta Maite Mugikak osatuko dute. Gaur ari dira jokatzen Lazkaotarra eta Eulatearra ere. Aino Ruiz Infantek eta Oian Ordegozok osatuko dute laugarren bikotea. Eta azkena Iturriagak eta Mendiburuk, eta kasu honetan ere promozio mailan bezala aurpegi berriak txapelketa nagusian lehendabiziko aukera izango duelako lehen mailan jokatzeko Amaia Arrastia Nafarrak. Hor promozio mailan ikusi du, ez? 2 urte badamazki promozio maila hortan maila bikainen jokatzen. Ikusten da atzetik ere indartsu datorrela, 2 esku honeko pilotarie dela, eta beste hori ez, lehen aipatu duen bidetik, beste aukera on bat atzetik datorren beste pilotari batentzat, eta ikusiko du ze maila ematen duen. Baina, maili berare oso ongi dabile, iazkore azpitxapeldun ere bera da, eta nik uste bikote ona iteko modun izanen diela. Denak dira, oso kontuan hartu beharreko bikoteak, eta gauzak ala baldin badoaz behintzat azkenengo jardunaldira arte, oso estuak izango dira kontuak, eta behar bada eragiketak ere egin beharra izan genezake martxo inguru horretan. Seinale hona litzeke ez, bukaeran eragiketak egin behar balin badie seinale txapelketa oso parekatu izan dela, puntu guztik aresti egon diela, eta favorito argi gabeko txapelketa izan dela, eta alaxe nahiko ginuke ez. Ikusi duzu, pilota zale, pilotariak atxeden setetik altxa eta beste tanto bat jokatu dutela, eta etenaren osteko bigarrena dago orain jokoan, hanketara jokatu dio berriz ere Natalek Leire Oskozi, atzera Maitek berak, eta Leirek atzera gero, kantxaren erdialdera lautik eta luzatu du Maitek, eta bien tartera laburrago. Horren ostean Naroa Agirrek berak atzera
Leirek, Maitek jaso, eta pilota zertxo bait zabaleratu. Agirre sartuko da, berak eskatu dio eta ondo atzeratu du gainera. Naroaren aukera, berriz ere Naroaren aukera atzera, luze. Aldere aurrean Maite izan da, aipatu dugu gaurkoan atzeko kuadroetan ez duela lan erraza izango Naroak, baina bi gainari da, benetan atzeko kuadroetan aukera duenetan pilota luzatzen eta arrotzen. Bai, nik uste bikote urdine pilota gehixo moitzen nahi dela ez, hobeki muitzen eta bizitasun gehixo ematen eta bikote gorri aldiz nahiko zuzen pilotan ez, hor arrisko hundik hartu gabe, baina mina hundik egin gabe bikote urdinei ez, eta pixko bat hor nik uste Leire berak ere guain indun bezala ez, pixko bat abiadura eman edo pixko bat arriesgatu beharko lukela ez, meine egiteko. Akaso bai Leire Oskozen oldarkortasun puntu horretan egon daiteke gakoa, partidak bide segurutik jokatuta bakarrik ez daitezkelako irabaz. Hori da ez, nik uste bikote urdine hobekiai dela mugitzen pilota edo behintzat errematen hobekixio da bilela, guain Maiteke boleak adabikain eman dio eta hor abiadura guztikin ez, eta bikote gorrie pixkat hor zentzu honen, baina lotxagabe izatea pixkoa falta zaiola bikote gorriri, bere bien burungan pixkoa gehixo sinetxi, jokaldik iten gehixo arriesgatu, eta bide hortatik nik uste Maitze hobexo lukeala. Baliteke bai, oldarkortasun handiagoarekin jokatuta fruitu hobeak ereitea Leirek eta Naroak, txokoan utzi du pilota oraingoan Zestorrak, Sotamanoz jaso bai, baina ezkerparetan goian izan da, ezkerparetako goiko koltsoian jo du. Frontisean jo aitzin Leire Oskozen pilotak adak eta gauzak horrela. Beste tanto bat lortu dute Maitek eta Natalek orotara euren 20. izan da azkena eta garaipenetik bi tantora besterik ez dira. Bai, gero, esan du ez, oldarkorrago izan da, igual Maitze hobe izango litzakela, baina urdinek defentsa handiko bikotea erakutsi diela ez, oso ongi jarrita egoten den bikotea da, zaila da beraiei ere tanto itea, eta batzutan horrek ematen zaio ez, pixkat deseroso aritzea ikusten duzulako zuloik ez zuela uzten, eta zaila dela beraiei tantoa itea. Beste tanto bat jokoan, Maitek zabalera jokatu du, Leirek ezkerparetaren ingurura bildu, eraman Maitek, Leire berriz ere. Sartu da jokoan ezkerparetaren ingurura, Maitek jaso, Leireren aukera atzera. Goleaz sartu da Maite, ez du behar bezala gozatu eta azken erako pilotaka da horrek, txapa gainerako biderik ere ezin izan du egin. Bai, gutxitan ikusko du Maite bolea zutxeien ez, normalen oso esku gozoa da, bolea bikain sartzen du eskun eta gaina normalen defentsatik erasorare pasatzeko baliatzen du jokaldi hori, baina guaingoan ez da hala izan. Gaur okerrez naiz birritan ikusi diogu hori, baina ez da oso ohiko, aierak esan bezala Maiterengan gozatu gabeko boleak jotzea. 16:20, sake ateratzera dator Leire Oskoz. Erdiko sakea, luze, eraman Maitek, baina hau ere apur bat labur geratu zaio, Natalek ireki, barruan da pilota, kontrakantxatik ongi bildu eta indarra eman gainera pilotari Leire Oskozek berak. Maiterentzat aukera berriz ere jaitsi, Leire galtxa eta galtxaren erdialdera joko bideratu, zabalera orain bolea zeraman eta pilota gaizko jarri. Natalek ezkerretik zabalaldera zabaldu, Leire berriz ere toki bere eranketara jokatu du. Oraingoan, Naroak atzera, barruan da pilota eta kontrakantxatik biltzeko adina toki izan du Maitek, naiz eta batere erraza izanez. Leire sartuko da orain, urrundik moztu, jokaldi jauna da, eraman Maitek, Naroak zabalera, herriz ere kontrakantxaren ingurura etorri behar Maitek pilota jasotera, zabalean ez ustean harrapatu ditu bi aurkariak Leire Oskozek, kontrapausoan harrapatua zuen jokaldia egin duenerako Leirek Natale, ezker paretaren ingurura
begira baitzegoen eta Maitek ere oso urruti zuen pilotaren kokagunea eta ez batak ez besteak eramateko eta kolperik jotzeko ere tokirik ez dute izan. Abiatu ere ez direlako egin. Oso jokaldi ez ustekoa izan delako. 17:20 eta kasu honetan berriz ere irakurketa behar bezalakoa eginda, irakurketa ona eginda Leire Oskoz. Bai, oso tanto ona izan da ez, guaingoan bai ez, lehen esan duen sokor hori, joku hori atera duela ez, baina aroak bai Leirek eta bukatu zino beto indula Leire Oskozek eta tanto bikaine lortu du. Alere tanto honetan ere erakutsi dute, zenbat lan egitera behartzen dituzen aurkariak, Natalek eta Maitek partidetan agertu hori duten sendotasun handi horren ondorioak. Hori da ez, azkenen ikusi da aurreko tantoan noraino etorri den Maite ez, bizpairu pelotatan ze pilotak eraman behar izan ditu baino, eraman inditola, eta bueno, zehaztasun handiz jokatu beharra da hola bikote honei aurre egiteko ez. Eta batzuetan halakoak ere gertatzen dira, tanto luzen ondoren laburrak ere etortzen dira, Maite saiatu da erasoan pilota jaisten eta txaparekin egin du bat bere pilotaka da horrek eta ez dakit hau etenaldi taktikoa den edo nekeak eraginikoa izan ere tanto bira jarri zaizkie markagailuan Leire eta Naroa Nataleri eta Maiteri eta gauzak dezente parekatu dira, lehen zeudenak baino dezente gehiago parekatu dira orain. Bai, aldetxo zuen markagailun ongi bideratu partidue, baina bueno, bitanto on lortuta bikote gorri pixkoa turbiltzea lortu du bikote gorrik eta guain, bitantorare jarri die, orduan, 22 biden alde handie da, bitantokoa, baina lehen promozio mailan ikusi du ez, 22garrena lortu arte lanen seitu beharra daula, edo zinek irazteko aukerak dauzkela eta guaingoan emozio handiko partidu ikusten ega. Hori da, Iraide eta Janire partidaren zatirik handienean 21 arte ere izan dira aurretik, baina azkenean atzetik gutxinaka tantoak eginez joan dira gorriz aritu direnak eta azkenerako puntuak gorrien aldera egin du lehen partidan eta bigarren honetan ere 21-garrenera oraindik ez dira iritsi Natale eta Maite, baina aurreko partidan promozio mailako hartan ikusi dugunaren antzeko zerbait gertatzen ari ote den susmoa daukagu, tankera bertsu hartu baitu partida honek. Bai, alaxe da ez, bukaera arte emozioa izango dula ematen do eta ikusko zeinek asmatzen duen gehixio bukaera hontan. Eta ez da zantzu txarra hori pilotazalearentzat, pilotazalea beti emozio eske dabil eta partida orekatuen inguruan ibili izaigu guri galdezka eta gaurkoan nik uste ona etorri dena gozatzen ariko dela eta baita jaialdia grabatuta YouTubera igotzen dugunean ikusiko duenak ere izango duela gozatzeko motiborik. Atzelarien inguruan da pilota orain, aurrelariak sartu gabe dabiltzalako. Oraintxe etorriko zaio aukera Leireri. Erdi-erdiko pilota jo, Maitek horren ostean pilota bajatu. Leirek ekarri, Natalek ireki, kontrakantxatik eskuma zongi bildu du Leire Oskozek eta gero estaldi gabe zegoen tokia kubritzera edarki etorri da aurreko kuadroetara kontrakantxatik bizkorrasko aurrean jokaldirik egin ez zaio den aurkariek. Bai, oain tentsio asko nabaritzen da kantxan ez, inorrek ez du pilota galdu nahi eta lauek bikainei die. Hau ere jasoko du, ezer egiterik ez dio izan baina pilotari atzera Natalek, atzeraka etorri da Naroa eta pilota behar bezala ongi jaso du. Zabalera Maitek ere oso atzetik jokatu behar orain Leire Oskozek, bildu eta gaizto jarri berriz ere atzera xamarretik, luze boleaz Maitek eraman, baina hau ere ez du gozatu, ez du askorik gozatu, luze atzera eulatearrak lauterditik eraman Leire Oskozek tanto gogorra eta luzea doa. Zabalera Natalek eskuinez ongi bildu du. Naro Agirrek eta jaitsi bai, baina behar baino askoz gehiago goian beharko baitzukoen pilotaka da horrek balekoa izan zedin, nekearen lanak ere badira hauek oso tanto gogorra
ikusi dugu tentsioak eta partida egoerak horretara ere eraman dituelako pilotariak besteak beste, baina kasu honetan ez zen txarra aukera, partidaren hasieran edo tantoak beste egoera bat izan balu, akaso gainean izango zateken pilotaka hori, baina azkenean beko koltsoira joan zaio, mozketa ahalegin hori Natale Aranbururi. Bai, baina tanto hau merituzkoa, Leire berak indun tanto esango nuke ez, horre Maitek ozta txapa gainen jetxidun pilota oson bat izan do, Leirek oso defentsa zaien eramanduna, eta merituzko tantoa gorrik atea duena azkenen defentsa lan horri esker, ez? Oso zaila zen jasotzea, ia esateko ere izan naiz hori jasotzeko ez zela bat ere erraza, baina azkenean eskua sartu eta jaso egin du Leirek, eta orain akatsa Naroa Agirrek lortu du, 21. egin dute Natalek eta Maitek, pilota gaiztoa jarri diote aurkariei Naroari eta jasotzerik ez du izan. Bai, igual, lauetan gozakaitz igual dabilena Naroa bera ez, nik uste eskun pilota ezin sartuz dabiela partidun zati handi baten, ohikoa daukena baino gutxixio gozatuz, esku gozoa baita, eta bueno, 21. urdinentzat. Azkenengo sake ateratzera dator Natale Aranburu, eragin dio punpa pilotari eta jarri du tantoa jokoan, Naroak jaso, Maiterentzat aukera orain, atzera eta Zabalaldera, berriz ere, ezker paretaren ingurutik, Zabalera etorri behar Naroak. Baina ongi bildu eta pilota jarri eta gero dotore moztu du Maitek min handia egiten die normalean aurkariei halako jokaldiekin eulatearrak, eta honetan ere horixe bera erakutsi du, horixe bera demostratu du, hori egin dezakeela eta jokaldi dotore bat egin amaitu du partida. Bai, lan asko egin behar izan du, ez? Bikote urdina ere garaipena erdiesteko, lauek ibili die ongi, nik uste, bueno, erasokortasun hortan bisixio ikusi dula bikote urdine, galdutakoak ere geixio pilatu ditula, eta gorrik aldiz, bueno, sendoxio ibili diela, gehiegi arriesgatu gabe, bukaeran bizkat ikusitu ez, tantoa gehiago moitzen, baina igual hoxe falta izan zaioala ez, Naroa geixio gozatzea pilota, eta Natalek barkatu Leire oskozek pilota pixkoak geixio moitzea aurre alde hortan ez. 22 eta 19 amaitu da partida, baina alde ere aberaxari erreparatuta, tanto kopuru handiarekin joango dira etxera Leire eta Naroa. Bai, azkenen lehen esan duen bezala ez, garaipenak ez ezik indako tanto kopuruk zer ikusi eukiko do, kasu honetan 19 itiare lortu due, eta bueno, gero aberaxak kontun hartzen dienen, beti izaten da garrantzitsue. Azkar errepasa ditzagun, partida honek utzi dizkigun zenbakiak, Leirek egindako 3 izan ditu, atzean 2 eta dejadaz bat eta 2 galdu ditu, Naroak bakarra galdu du, baina ez da beste partida batzuetan bezain eskugozo ibili. Natalek egin du gehien, galdutako 6 eta egindakoak onakoak izan dira dejadaz 2, sakez irekita eta atzera jota bana, eta baita beste bat moztuta ere, eta Maitek 4 izan ditu galdutakoak, eta beste 5 egindako moztuta 2, eta atzera jota buruz gain aurkariak gaindituta beste bat, eta baita 3. bat airez jota ere, eta orain beste urte batzuetan ez bezala atxeden setetik kantxaren erdialdera ekarri digute elkarrizketetarako gunea, eta bertara Maite eta Natale hurbildu direla ikusita, banoa ni ere, haiek zer dioten entzutera. Hementxe ditugu bi irabazleak, neskak lan handi egin behar izan duzue, baina azkenean atera duzue partida aurrera. Así es, una pareja fuerte, que estas no regalan tampoco nada, y había que hacer lo que venimos siempre en todos los partidos, ¿no? No hay ninguno fácil y hay que trabajar, hay que intentar darle una vez más que ellas, y bueno, creo que lo hemos hecho. Nos han salido bien las cosas, y aunque se ha complicado un poquito al final, pero por eso, porque las parejas también son fuertes y hay que dar con todo. Hasieratik ikusi dugu partida luzea izan zitekeela, eta azkenean asko gogortu da bereziki bukaerako zatian partida. Bai, bagen egun pareja gogorra zala, azkenen hasieratik lan egin behar genula
argi egun da, bueno, naiz eta igual partidun zehar tanto bateko bentajak jun bukaeran ez dutu dugu eta kostaintzaigu irabazten. Eta zeun atale askotan saiatu zara jokoan hasten, eta aurkariak beren tokitik ateratzen. Bai, egia da, igual txapa bat ematu gehi, igual prezipitatu emateagatik, baina, bueno, bai, konfiantzaken ikusi naiz eta guztua. Eta lehen da bizteko puntu honekin, metxatzen dut gustura izango zaretela. Behar bada bukaera aldean beharko dituzue puntuak eta txabelketa puntuatuta hasteak garrantzia ere badu alde horretatik. Bai, azkenen partidu guzti garrantzitsu die, bakigu txapelketa luzea dela eta hasiera besteik ez dela, baina hasieratik puntu lortzen juten garrantzitsu da eta pozik. Ederki ba, eskerrik asko neskak eta zorionak gaurko garaipenarengatik. Eskerrik asko. Hauexek bi irabazleen hitzak eta berehala etorriko zaizkigu atxeden esaten dute elkarrizketa postura Leire eta Naroa ere. Neskak saiatu zarete hasieratik, baina ez da posible izan. Ez, berai garrasun jaitu dire, eta bueno, ez dira izan da. Aurreko kuadroetan gainera askotan jokoan ahaztu du Natale Aranburuk eta zeu lan oso ona egitera behartu zaitu. Egin batean, Leire. Bai, egi harteko haunitz mugitu naute, eta nik ere faio batzuk ditut, baina bueno, pues, basten da bai. Eta gaur behar bada Naroa zeu ez zara beste partida batzuetan bezain eskugozo ibili. Bai, bueno, azkenian maite tanto itia horratzean oso zaila da, orduan arriskatzea juten nintzen, da gaur etxe bateateak, izan txapa pilua gota ditu, txapa berare bai. Baina azkenian, alturekin bat eman nion, maite komoda zeon, da hori. Hal ere eutxi diezue partidaren zatitik handienean eta estutu dituzue zenbaitetan ere, baina ez da posible izan. Hogeita bidainoko bidea eurek osatu dute aurretik. Bai, egia esan oso ondo ibilia behaiek, oso ondo kubritzen zuen frontoi guztia. Erasoan oso ondo ibilidia. Eta, bueno, 19 iritsi geha, así que nik uste txapelketa hasiera da. Galdu indeu, baina nik uste partida ona izan dela eta hurrengoan irabaztiak haula behaiei. Hori da, tanto kopuruari ere begiratu behar zaio eta 19 lortzeak ere behar bada mesede egingo dizue. Tanto kopurua handia izan baita. Bai, egia esan hori, puntua ez dugu lortu, baina gero txapelketa bendi luzia da, eta igual tanta berasiak garrantzia izango, edo hori izango erabaki gorrena, eta bueno, behintzat 19 tanto egin da guztua. Ederki, eskerrik asko neskak eta altxaburu aurrengo partidorako. Bai, eskerrik asko. Hauexek bi galtzaileen hitzak burumakur nabaritu ditugu normala ere baden bezala, galtzea ez baita, inoren gusturako, baina hemen pilotan norbaitek egin behar du, garaipenerako bidea eta norbaitek eratu behar da, 22 edo 18 iritsi gabe. Bai, hala da ez, azkenen galtzek beti ematen domine pilotariga oso lehiakorrak eta garaipena nahi izaten dozo. Txapelketa hasiera besteik ez da, baina puntu balioa badakiu zenbat